Kaixo dakizuen moduan, dinosaurioen gaia landuko dugu. Horretarako, bi bideotxo ikusiko ditugu. Eta, zinbalun eskegita egongo dira. Beraz, orain azalduko dizuet, zelan heldu zinbalura eta zelan erabili. Oso erreza da. Venga, hasiko gara. Hasteko, nabigatzaile bat behar dugu. Kasu honetan, Opera erabiliko dugu. Baina, zuek erabil dezakezue, edo Mozilla, edo Google Chrome. Hemen, agertzen den lehenengo gauza, bilatzaile bat da. Kasu honetan, Googleekoa, baina beste bat erabil dezakezue. Ikusten duzuen moduan, bazegoela ipinita, baina guk ipini behar dugu. Ipini behar dugu programaren izena. Hau da, zinbalu. S-Y-M-B-A-L-O-O eta edu erabiliko dugu. Orduan, edo ipini edo klikatu non agertzen den. Gero, bilatzen da. Zinbalu edu da gure lehenengo aukera. Orduan, klikatu esteka honetan. Sartzeko, sakatu behar dugu, hau da, menua, eta guk sakatu behar dugu entrar. Ikusten duzuen moduan, zinbalu edu agertzen da aukeren artean. Klikatu honetan. Hemen agertuko da crear mi cuenta, edo zelan egin berri bat, baina guk entrada aukeratuko dugu. Hemen helbidea ipini behar dugu. Eman dizue, beraz, zuek dakizuen moduan, chanela.lh@gmail.com ipini behar duzue. Eta gero, kontraseina badakizue. Gogoratzen ez baduzue, eskatu niri berriro. Eta, sakatu entrar. Hemen ja, gure zinbalun gaude. Orain bakarrik dugu txanela, baina gero posiblea da, hemen bakarrik agertzen da txanela. Baina posiblea da, gero eta botoi gehiago agertzea. Adibidez, matematikan, edo beste botoi batzuk agertuko dira. Baina eran, askoz errezagoa da. Orduan, dakizuen moduan, aurkezpena ikusi behar duzue. Orduan, klikatu aurkezpena bideotxoan, eta ja, bagaude prest ikusteko bideoa. Sakatu hemen erdian, badakizue YouTubetik hartutakoa da, hasi klikatu, eta disfrutatu. Espero dut, honekin nahiko izatea. Venga, arazoren bat baldin baduzue, esan niri problemarik gabe. Agur!